okerra izan da urtengoa. Azkena izan baita, eta puntuak bikoizten zituen gainera. Baina bestela ere etzaio erakargarritasunik falta Aizkorriko maratoiari. Kopan murgilduta ez daudenak ere ongi asko prestatu bai dute, norberak bere helburuekin. Zegamako irder 10an 200 korrikalaritik gora. Goizeko 9:00, 9. kanpaikadarekin, eman zitzaion hasiera joan zen igandean. Zegamai bakarrik, Zegamako mendi maratoia erakargarri egiten dutenak. Zaleak, jendearen berotasun eta etengabeko animoek egiten dute berezien artean berezi proba hau. Euskaldunak buru, Zuhaitz Ezpeleta, 13. zenbakiarekin, eta bere atzetik, Kilian Jornet, Kataluniarra, munduko kopa irabazteko favorito nagusia. Buruan baita ere, Pujol Castañer, Raúl García, Jonut Finka, Etxegarai Nafarra, Lainopean, eta guztien buru Raúl García. Ordu bete eta 37 minutu behar izan zituen aratzera heltzeko. Atzetik, Jornet, Castañer eta Hernández. Garai, doan, Zuhaitz Ezpeleta. Une ordea, lasterketa kontrolatzen, Kilian Jornet, 3 zenbakia. Goruntz, Raúl García Bizpahiru aldiz saiatu zenitako Gaizkaitza eta konpainia. San Adrianen ere, elkarrekin favorituak. Une askotan, Kataluniarrak taltxe buruan. Aurrekoak beti ere begibistan, eta arerio nagusia Raúl García atzetik zuela. Santi Espiritun gora, Zuhaitz Ezpeleta jarri zen buruan. Atzetik, Etxegarai. Baina, Katalunia Santi Espiritun, Ezpeleta eta Etxegarai aurretik, baina Aizkorriko igoeran, azken metro horietan aurrera jozuen Kilian Jornetek, 19 urte ditu. Mendiko eskitik dator, edo mendiko eskia ere egiten du, bierramentan izan da aurten, gazten txapelketan. Mendian ondo ohituta dago, mendia bizi da gainera, 2000 metro inguruko altueran, eta horrek ere eraginik izan dezake muti honen bilakaeran. Atzetik, Raúl García, munduko kopan aukeraren bat izateko, Zegaman irabazi beharra zuen Segoviarra. Mendizerrako punta horietan, etzen ez puskatean lainoa desagertu. Ibilbideko zatirik zakarrena hauxe da, Akintegi eta itxuri inguruan, zartatuta, pitzatuta, arkaitzak. Lasterketa bera ere bai, Kilian Jornet buruan, Aizkorri duin, minutu bateko aldea zuen, Raúl Garciarekiko, eta 3 ateratzen zizkien Zuhaitz Ezpeleta eta Fernando Etxegaraini. Urbian ordea, ia bat egin da. Arialdiko ahalegina egin zuen Raúl Garciak, eta bat egin zuen Kilian Jornetekin. Txalo zanbarra da, ez zuten bi korrikalariek. Andraitzen gora, berriro ere erasoa jozuen Kilian Jornetek. Hortxe da Kataluniarra. Pentsa, aurreko astean Italia, 45 kilometroko beste lasterketa bat korritu eta irabazi egin zuen Jornetek. Eta ia atsedenik hartu gabe. Zegama Aizkorri maratoian irten, munduko kopa ziurtatu nahian, baina irabazteko aukerak ikusi, eta ez zituen ez, albotik pasatzen utzi nahi izan. Hor da Kilian Jornet, Andraitzen bera, horretan, 21 segunduko aldea zuen Kataluniarrak, baina etxigabe, borrokalari oso, Raúl García. 3 ordu 10 minutu eta 29 helmugan sartzen lehena, Kilian Jornet.
denbora gainera ikaragarria da. Marka ez zuen ondu, baina ez zen urruti ibili. 3 ordu 56 minutu eta 59 segundu. 6 segundura sartu zen Raúl García. Jornetek munduko kopa eta zegama aizkorri biak irabazi ditu.